Azterketa eredurekin jarraituz, hemen daukagu inekuazio sistema bat. Inekuazio sistema honetan agertzen da. Goian, bigarren mailako inekuazio bat, x karratu agertzen dago hemen, eta behian, lehenengo mailako inekuazio bat. Gogoratu, inekuazioak bata bestearen aparte egiten dira. Ez daude lotuta, amaiera arte ez dira elkartzen. Lehenengo, bigarren mailakoa dana. Zein dugu? Bidertu hemen, eta alde honetan dagoena bestaldera pasa. Eta gaten da, bat, ken x karratu gehi bi x, eta gero, ken lau gehi bi x berbi handiago 0. Batuz gauza guztiak, x berbi gehi bi x ken iru handiago 0, eta gogoratu, hauek ebazten dira berdin 0 eginez. Berdin 0 egiten dugu, ataratzen ditugu zeintzu balio diren, bat eta minus iru, eta markatzen ditugu minus iru eta iru, eta bat. X karratu positibo izan da parabola bat gorun zabaltzen dana, eta orduan honen zeinuak izango dira minus iru baino txikiago dan lekutan plus, goiko partian dagoelako parabola, minus iru eta baten artean minus izango da beko partian dagoelako parabola, eta batetik infinitora plus izango da goiko partian dagoelako parabola. Eta orain, etorten gara ona. Eta guk nahi du jakin noiz dan, bigarren mailako honek, bere balioa, noiz daukon handiagoa edo handiago 0 baino. Hau da, noiz dan hau positibo. Positiboak hemen dauz. Plus hemen eta beste plus hemen. Beraz, zati bi hauek dira hartu behar ditugunak. Minus iru eta bat ez ditugu hartzen, hemen berdin ez dalako agertzen. Beraz, izango da, hau dana, minus iru puntu zuria, eta gero batetik zuria eta plus infinitora. Orain, beste ekuazioa. Lehenengo mailako denez, dana alde batera pasa. Bi metodoaz ebatzita dago. Dana alde batera pasatzen badugu, geratzen da, minus iru x gehi iru handiago do berdin 0. Aurreko metodoaz, hau da, berdin 0 eginez ebazten badugu, da, hauze, berdin 0 ipini, x-a bat emoten duenez, eta hemen bat markatu. Orain, eskerraldeko balio bat hartuz, adibidez 0, ordezten dugu hemen, minus iru bider 0 gehi iru emoten duenez iru, positibo dan zenbaki bat, zati honetan, horren balioa plus izango da. Bi hartzen badugu, minus iru bider bi, minus 6 gehi iru, minus iru, negatibo emoten duenez, hemen minusa. Eta hori etoten garona begiratzen. Ze zati hartu behar dugu? Hauze, noiz dan handiago edo bardin 0. Hau da, noiz dan positibo edo 0. Beraz, zati guzti hau eta 0 puntu baltza. Hori, metodo honen bitartez egiten badugu. Egiten badugu ekuazio moduan, zeingo dugu? X-ak negatiboak direnak bestaldera ekarri, eta iru handiago do bardin iru x. Eta orain, dana zati iru eginez, positibo denez, erdikoa ez da mugituko ere, beraz, bat handiago bardin x. Edo x txikinago do bardin bat. Eta hori, nun markatzen dugu hemen? Bata, haude txikinagoak, bai? Behin hori egin ondoren, soluzio biak bata besteren gainean ipintzen ditu. Eta, aman komuniko puntuak, ordenatuta. Kasutan bat eta bat, bata besteren gainean, klaro. Zeintzuk daude bietan marratuta. Minus infinidotik minus irura, eta hemen ala egon zalantza bat behian batago, baina goian zuria denez ez dago. Beraz, soluzio da, minus infinidotik minus irura. Hiru modutan eskatzen badabe, x zenbaki errara, xer edo esaten duzun hori, x e hori r non, x txikinago minus irudan. Grafikoki, hemen daukagu egindaia, eta hau izango zen soluzio. Hiru modutan eskatzen badugu.